troncos, me zer dugu gaur. Kaixo Antonio Jesus, 200 euro atera nahi ditut. Nederki, hemen dauzkazu, agur eta eskerrik asko, hurrengoa mesedez. Kaixo, nire kartillan 500 euro nahi ditut. Ondo da, 500 euro zure kartillan, agur eta eskerrik asko, hurrengoa mesedez. Egunon Antonio Jesus, 300 euro atera nahi ditut. Jaunak, bihotzatik gaizki nago eta gaizki sentitzen naiz. Emaman bihotzeko diru guztia! Horein txabartan emango dizu eta sorduri jarri. Ez egin plan pari! Nola zoaz, gizona? Egin horiek. Zolatu egin altzala? Zango nunke ezagunak egiten zaizki dala. Larritik ez! Zera hori itxe berta. Ai, nire berlarria! Eta azte osoa mugik horri gabe. Nor da lehena? Ni daukat bazen bakia. Aurrera orduan, egon nantzon, zer dugu gaur? Egon zurine, 200 euro atera nahi ditut. Ederki. Hemen daukazu. Agur eta azkerrik asko, bizen bakia aurrera. Ni daukat bizen bakia, nire bezki kartiran 200 euro sartu nahi ditut. Ondo da, 500 euro zure kartilla, agur eta azkerrik asko. Hiru zenbakia aurrera. Ni daukat hiru zenbakia. Ene, hau lapurreta bat. Ai, ene, lapurreta. Altxazkua guztio. Ez harri urdu egin mesedez. Ixo. Ez egin minik mesedez. Eman diru guztia. Bai, bai, oraintxe bertan. Gen, hau lapurreta bat da. Beste lapurreta bat? Aizu, hemen niari nahi lapurreta egiten. Baina orain nien du nahi, jaz, eta ez beste banketxe batera. Nietorri nahi lehenengo. Bai, bai, arrazoi du, denden dago iritsi da. Baina ez dut zandain intik eta hartu. Eta zaitu gaitese, zandain maraituko dugu, ados? Nor dauka laua. Zenbaki daukazu? Zera, nik itxaron. Bosgarren zenbakia daukak. Ni lau, zigarretik nago. Altxaskoa guztiok, gau lapurreta bat da. Ez da dira inor mugitu, polizia nahi. Atxilotuta zaudete. Ezkerrik asko polizia andreba, salbatu bat duzu. Begira zer gertatu da entregoa, norbeiz hau da. Ez da dira inor mugitu, polizia nahi. Atxilotuta zaudete. Aizu, ni etorri naiz lehenengo eta nik atxilotuko ditut. Baina ni ez du naiz joan zaitez beste lapur batzuk atxilatzera. Baina ni negoen lehenago. Bai, bai, arrazoi du, denden dago iritsi da.
baina ez dut txandaren tiketa hartu. Zera, ni itxaron, zazkia daukat. Ni zei daukat, aurretik nago. Ez da dira joan mugitu, zirotuta zaudente. Gehen mundu guztia, hau lapurreta bat da, gari ez farrezko txuen ari. Baina hartu zure etiketa. Eta itxaron zure txanda. Lapurreta? Bai, eman daukasun diru guztia. Lapurreta, benetakoa? Aizu, txartxetako aurpegia daukat. Ongi eda, ongi eda. Nik diru guztia emateko prest nago, baina lehenengo. Erakutsiko diazu mesedez lapurra zarela adierazten duen agiria? Lapurra agiria? Bai, jauna, nola dakit bestela lapurra zarela? Postaria naizela uste duzu akaso? Postaria ez dakit, baina lapur izura ondirik ez duzu. Hori egia da, nire uste zerbaita ditzea akaso. Begira dibeda zure pistola. Zer gertatzen zaio nire pistola? Zer gertatzen zaion, ez egoen tresna txarragorik? Ikusten alduzu eskopeta hau? Bai, bai, zera, baina... Tori eskopeta, eta bota zakarrok zira pistola hori. Horain, bai, eskopeta horrekin bezitzua bat aukazu. Zera, emaidazu bengoz dirua. Ondo da, baina erakutsiko didazu mesedez mediku zertifikatua. Mediku zertifikatua? Bai, jauna, lapurra izateko behar den mediku zertifikatua. Nik ez nekin alakorik behar zenik. Tira, nik egin dezut zertifikatua, baina leheneko aztertu egin behar zaitu. Aztertu, baina medikoa zara? Medikoa ez. Baina gain, hogei urte benidorreko hotel batean, zukorrizte zen hitzen. Artur Nasa, bota. Artur Nasa, bota. Artur Nasa, bota. Ikusten zegoen ez darri hori. Baina, hauna. Ezan, a. A. Bale, orain ezan, aula purreta da. Aula purreta da. Banketxe zoandea izan ezkero, ez dizu inoren txungo. Ea ikusmena. Ezan zer motatako diru paperak diren. Hau? 500 eurokoa. Eta hau? 100 eurokoa. Beste hau? Zera 200 eurokoa. Utz galanta, hau dolarra da. Baina nik ez dut dolarra zagutzen. Ez dakit merezi duzun, baina tira. Egingo ez dut zertifikatu. Bye.
Emai da zure guztia. Txapela falta zaizkizu. Zaketa txapela? Bai, inork ez ezagutzeko. Zera, lehen... Ez izan ezer, ez dago ez ezapita txapelik. Tori, nik dut zuretetan. Primera sabe. Horren ez zaitu inork ezagutuko. Patata. Nahikoa da, eman dirua! Antzerki karreta jauna. Nola? Begira, benetako lapurrak beste modu batean egiten dute. Zukordea. Zer gertatzen da lapurta egiteko nire erarekin? Zar zaitez banketzetan berriro eta saiatu lapurketa egiten. Hau lapurreta bat da, eman dirua. Hau da desastrea, pena ematen duzu. Torri tantzun. Eman horretzen bentan dira guztia, edo bestelan akabatu egingo dut. Berak! Ongi egin dut! Ezin hobeto, orain bai, hartu dira guztia eta joan zaitezke. Barkatu hartu zei, baina eskerrik asko halko guztien gatik. Ez horre aitik agurretu horrengo arte.